Gaztea Durangoko azokan. Jon Basaguren arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, oso ondo. Gustora? Bai. Zer moduz iritsi zara Durangora, lehendabizikola kontaktua azokarekin? Ba, ederra izan da, ez dakit justu ikasle goiza izan da ere, guk gaur montatu dugu gure txokoa, gure estana ere, eta dena bapatean izan da, jende pila bat, eta horrela, hasieran shock moduko bat, baina jazta, ritmoa hartuta eta giroan sartuta. Bueno, zuek etzarete berriak, ze gaur egia da hemen, artista berri asko pasa direla, 2010ko hamarkadan ezagutu zintuztegun, pop lasai horretan, nola, amerikana estiloan, eta euskal estenako, izen sonatuetako bate izan zarete, azken lana dena oskol izan zen 2018koa, eta horita gero, atsedenaldi bat hartu zenuten, eta artean gero, gauza asko pasa dira, pandemia bat egon da hor erdian baita ere. Ze gertatu da, orain berriz ere, Izaki Gardenak elkartu, eta lan bat argitaratzeko? Nik uste horrela pixkat atzera begira, hain zuzen ere, aipatu duzun pandemia horrek eragin zigula nahikotxo, bigarren urtea zen diskoa aurkezten ari ginena zuzenean edo, genituen plan asko, eta denak bertan bera geratu ziren, eta ni gelditu nintzen gorputzaldi arraro batekin ere, eta horrekin ekin nion beste proiektu batzuk martxan jartzeari, pixkat Izaki Gardenaken pixua edo presio puntu hori gainetik kentzeko, eta luzatu zait, asuntoa. bai, asko ikasi dut bideo horretan beste gauza batzuk egiten, eta orain bueltatzeko gogoa piztu zitzaidan iaz, kanta berriak egitekoa, eta bide berri bat lantzekoa, eta hementxe. Ze ondo. Galdetu nahi zuen Jon, beti izan duzu paraleloan zerbait, esan nahi dut Izaki Gardenakekin urte asko eman dituzu, baina paraleloan, bai Pasadena, gero Liberekin ere bai, bere lanetan egon zara, ez dakit, bada zugan edo hiperaktibitatea antzeko bat musikari dagokionez, eta are gehiago esango nizuke, imaginatzen duzu zure burua musika egin gabe? Karo, ez, hori ez. Eta hiperaktibitatea, igual ere ez, esan nahi dut, bai ibiltzen naizela gelditu gabe, beti daukat zerbait, baina denborak ere joaten naiz banatzen eta dena batera ere ezin izaten dut egin, orduan hori Pasadenarekin geundenean ez zitzaidan burutik pasatzen ere Izaki Gardenaken kanta bat sortzea. Ona zera gauza biek aparkatzen? Bai, eta de hecho gelditu behar naiz gauza batetik beste batean sortzen hasteko. Ezin naiz egon Pasadenaren kontzertuak ematen eta Izaki Gardenaken kantak egiten. Kostatzen zait asko. Atsedenaldiak hartzen dituzuela ez? Bai, sortzeko. Bale, orduan ez. Ez. Izaki Gardenakekin ere, disko berri baten pentsatzen jartzen naizenean, uzten ditut kontzertuak ere, eta eukitzen ditugu igual urtebeteko geldialdiak izaten genituen, hau luzatu zait, baina beti gelditu izan naiz. Eta musika egiten ez duzunean, zer egiten duzu? Zer gustatzen zaizu? Entzuten dut, eta joaten ez kontzertuak ikusten. Beti musika. Ez, eta ez dakit gustatzen zait kirol pixkat egiten ere, bizikletan ibiltzea, eta, gauza normalak, jendearen gauza normalak. Jon, Izaki Gardenak orain bueltatu da, baina urte hauetan asko aldatu da baita euskal musika eszena, proiektu berri asko sortu dira, musika ere aldatu da, beste soinu batzuk ere ditugu orain, gainera guk irratian Gaztean asko nabaritzen dugu baita aldaketa hori, azken urte hauetan bizi izan duguna. Nun uste duzu kokatzen zaretela zuek orain Izaki Gardenak 2024an bai musika eszenan eta baita hemen Durangoko azokan ere? Tokatzen da hori deskubritzea. Ze galdera hori bera egiten dion deure buruari. Ez dakit, estena da gauza oso difusoa. Abstraktua da baita. Orduan, daramagu esan duzuena, urte batzuk zuzenekoak eman gabe, diskorik argitaratu gabe, orduan nik uste orain birkokatu behar dugula geure burua euskal estena honetan edo musika estena honetan, eta ikusi non gauden eta zer egin dezakegun. Orube lan berriarekin, beste soinu batzuk, ikutu dituzue baita ere, mezu marra gorririk, hau da, baduzu barkatu, marra gorririk, hau da, zer egingo etzen nukeen, edo ze doinu, ze elementu gehituko ez zenituzken zure musika egiterakoan? Erabili ditugu, batzutan ematen du kontraesana dela, baina erabili ditugu mugak edo marra gorriak, hain zuzen ere, beste bide batzuk esploratu behar izateko eta askapen modu gisa, bestela ikusten nuen neure buruarengan tendentzia bat, lehengo... Beti berdina edo, ez? Soinu hori, eta badaukat, gitarra honek, ampli honekin, bakin nola sonatzen duen, eta gustatzen zait, baina igual, ezin dut erabili hori.
edo efektuetan eta ahotsa kantatzeko moduan ere neure buruari ez diot utzi. Konfort zona hori pixkatea aldendu, ez? Hori da. Orduan marra gorriak izan dira ez errepikatzea, ibilitako bideak eta besteren bat topatzen genuen. Eta iruditzen zai baiet. Bueno, ja bukatzen gabiltza, 4 minutu baino ez azpietarako, Jon Basaguren zuen lan berria aurkezten Izaki Gardenak bueltan Orube izeneko lan berriarekin, zorterik onena, disko berri honekin, Durangon ondo pasa disfrutatu, hau delako disfrutatzeko azoka bat, lan egiteko ere bai, eta sozializatzeko, asko sozializatzeko, eta ondo sozializatzeko baita azoka. Bai, datorren astean ez deitzeko lagunek eta. Hori da. Datorren astean detox pixka bat, ez, sozializatzetik, hori da. Bueno, Jon, eskerrik asko hemen izateagatik, eta gu bagoaz, begira, kanta bat jarri behar nuen bukatzeko, baina ez dugu kantari jarriko. Esango dugu, bakoitzak, bai Julen Idigorazek, Ainhoa Arroita Jauregik eta Alain Perezek, hemen Durangoko azokan ditugun nobedadetatik, disko berritatik, zein erosiko genukeen. Horietako bat, hola... Bat bakarrik esan behar dugu? Bat esan, a ber. Esango ditut batzu, bale? Venga, bota batzu. Nik esango dut, Borlaren Kordoba bidea, Tatxersen ezpatik dizdira, Kaskezurren Deus eta Txopeten Ostabezuloan, lau horiek. Venga. Ai ama, itxoin, esan zuk. Bale, nik esango dut, niri asko gustatu zaidalako proiektua Bengoren Belarra, esango nuke. Izaki Gardenaken Orube, aprobetxatuko dut baita, esateko. Pelotaztean. Bai, baina bueno, ez balego baita esango nuke, beraz. Zuneren amain eman ere, esango nuke, zerbait berritzailea da baita hemen euskal musika estena, eta nik uste dut aipatzeko modukoa, eta Latxamaren Latxama, esango dut. Jo, nik ez dakit oso argiz. Bueno, zuk esan bat gutxienez. Bat, bakarrik bi esango ditut. Esango dut, Zune, eta esango dut baita ere Joferen diska, egia da, bueno, ez dela berria, baina Joferen agian eroste dutela. Vale, primeran. Bueno, esan berra daukagu, eskerrik asko horre egoteagatik, entzuleok, 2 ordu hauetan Durangoko azokaren, hor laburpentxo bat egin dugulako, eta esan berra daukat, aprobetxatu berra daukat gaur dela Ainhoa Arroita Jauregiren azken saioa, azken eguna hemen gaztean, plazerrutxa izan dela zurekin lan egitea, zorterik onena zure etapa berri honetan, asko maite zaitugula eta ikusiko dugula elkar. Eskerrik asko, nire superposiko lan bukatzeakin nire azkenengo guna, nau super eskertuta, eta zerako modu politxa, Durangoko azokan, gaina kriston artistekin eta zuen konpainian hau bukatzea, así que eskerrik asko. Bueno, plazerrutxa izan dela, eta gainera dena superondo joango zaizula mendik horrera baita ere. Espero, Bueno, Durangoko azokaren inguruko saio berezia hau bukatutzat emango dugu, begira, minututxo bat baino ez zazpietarako, esan bezala, eskerrik asko, streaming bidez jarraitu gaitu zuen guztioi, irrati bidez baita ere, eskerrik asko gure ekipo guztiari, Ako Mediako lagunei, eskerrik asko baita ere, Retegiri, hemen teknikan egon delako gurekin, eta, eskerrik asko gure lantalde guztiari, eskerrik asko Jon Fernandezi, Berezi Fernandezi, gure jefeari Mikel Unamuno, eskerrik asko denoi, plazerrutxa izan dela, eta hori, geratzen zaizu zerbait izateko? Bai, gomendio batzuk, urasko edan, ondo jan, gero hotza egiten du, ematen du ez dut, landako barruan ez du hotzik egiten, baina gero ateratzen zaretean Durango, oso toki polita, baina herri gogorra zentzu askotan, beraz, babestu Durangotaz ere bai, eta gozatu azoka, eta erosi gauzak. Hartu tote bat horrela gazteakoa hemendik hando dela, zakit gehiagitzen duan, baina hartu tote bat eta sartu dizuak. Hori da, eskerrik asko gu entzuteagatik disfrutatu eta gozatu Durangoko azokaz. Muxo handi bat, agur. Aio!